barrankotan, edurretara, horretatik sostenik ginen, negun ikan genduna egurren, urte guztireko egetan diken, aherre, deko iketza eta emeko, lehen esan dugu moduna, deko zuen monto egimi, ude goienean, eta gero negurako bi bere handi. Bai. Egurren non gordeten zen duen? Non eukiten zen duen? Arren, etxe albotan en general. Etxe albotan? Jarri, que monto egiten zen. Tejabanapen edo lan... Ez. En general, kanpon. Kanpon? Pero ya batzu, segun zelan. En general, kanpon egiten zen, monto egiten. Bai. Zer guri zeten zen estimedu zuterako? Zureko... Gurbixe. Gurbixe? Gurbixe. Hori da ona. Hori da ditxi erre eta zure bero bat dira. Usatzen zen asko. Gurbixe.